Bideo honetan, zatiketa zehatzaren funtsezko propietatea azalduko dizugu. Adibide baten bitartez egingo dugu. Irudian ikusten duzun moduan, 20 intzaur daude, 4 urtzintzaren artean banatzeko. Bakoitzari tokatzen zaio 5 intzaur. Kasu honetan, intzaur kopurua bikoitza da. Lehen 20 genituen eta orain 40 ditugu. Baina urtzintzaren kopurua ere bikoitza izango da. Lehen 4 urtzintza genituen eta orain 8 ditugu. Beraz, 40 intzaur 8 urtzintzaren artean banatu behar ditugu. Eta urtzintza bakoitzari 5 tokatzen zaio. Ikusten duzunez, emaitza berdina da, nahiz eta kopuruak desberdinak izan. Azalpen hau ikusita, ondorioztatu aldugu, zatiketa zehatzetan, zatikizuna eta zatitzailea zenbaki berarekin biderkatzen edo zatitzen baditugu, zatidura ez dela aldatzen. Hurrengo irudiarekin argiago ikusiko duzu. Lehenengo adibidean, 20 intzaur genituen 4 urtzintzaren artean banatzeko. Gero, kopuru biak bikoiztu egiten dira. 40 intzaur, 8 urtzintzaren artean. Eta ikusi dugunez, emaitza berdina da. 5 intzaur, urtzintza bakoitzarentzat. Alderantziz eginez gero, berdina gertatuko zen.